Egunon, hasiko gaur Xanti Leone da eta, azken urte mordoska honetan, euskal kulturatuan, Nafarrotik datoz aire berri eta bizigarriak. La Casta, Zaldiero, Xuniel Mirador, Jogin Muñoz, bai literaturan historia egileak, Zabaltza, Moldan Jimeno, danetik, baina oso aire berriak datoz. Eta belaunaldi hortako bat, da gure Xanti Leone. Xanti eremu askotan egin du lana, ikasketaz historialaria da, egin zuen doktoradutza Nafarroako foruei buruz, eta idatziak ditu nik ezagutzen ditu dela 3 liburu, gaztelaniaz bere tesi doktoral horren inguruan, euskeraz liburutegian dituzuen bi, bat Euskal Herria 19. mendeko bidaia liburuetan, eta bestea Euskal Herri imaginario baten alde sutsuki komentatzen dizuedana, eztabaidan gustatzen zaizkizu behintzat. Historialariaz aparte irakaslea bada, bezala, hizkuntza eskolan ematen ditu eskolak, eta itzultzailea ere bada, eta Vargas Llosaren libururen bat, Pantaleón y las visitadoras euskaraz berak itzulita dago, eta gero bere iritzia ematen komunikabide ugaritan parte hartu du, izan zen denbora bat berriak oso maiz idazten zuena, Argian blog bat dauka zineari buruz, zineko aholkuak eta kritikak eta egiten dituena, Euskadi Irratian ere izan zuen denbora bat astero agertzen zena, Euskal Herria Irratian ere bai, orduan, komunikabide, hainbat komunikabideetan ateratzen da, eta hile egunero tutzan, sartu nahi bat horri irutzen da, eta parte hartzen du baita ere, 31 eskutiken eztabaidetan itzulpenaren inguruan da. Oso ugaria da bere iritzi ematea eta ekoizpena. Baldu ezaugarri bat nire ustez ez dakit bera ados egongo da, baina zirikatzailea da. Eztabaida zalea da, eta polemikak piztea eta hutsak arrotzea gustatzen zaio. Atzo hauean Twitter batean ikusi nuen da esan diot ez dela sinisten, bere buruari agintzen ziola ez dela sartuko eztabaida txatxuetan. Adjetibatu egiten zuen txatxuetan edo lako zerbait. Eztabaidetan sartuko dela ez dut inolako zalantzari. Eta eztabaida horiek badute olako giltzarri batzu badituzten nazioa, hizkuntza, Euskal Herria, nola ez Nafarroa, eta Nafarroako egoera eta etorkizuna eta historia, eta baita ere itzulpena, ze itzulpen munduan aritzen da. Gaur uste itzulpenarekin lotutako kontu batzuei buruz zeingo duela, baina komentatu dizuet zineko blog bat ere baduela, eta ikusi dut hor sutsuki aholkatu duela, azken aldeotan dagoen pelikula bat psikonautas aholkatu. Eta esaten du, izugarria, zoragarria eta ikaragarria. Izugarria, zoragarria eta ikaragarria. Eta baiztapen, gustatzen zaizkio. Ez da bai da, iztea. Gustatzen zaiola. Baina, gogoratu. Piztu dut. Esker mila honiz ezpen horretatik, enekiek gauza honak errakatzen eta gauza txarrak gauza honak errakatzen. Eta... esker mila honiz, lehen zera espainolean, esker mila honiz Xabier eta iraleko irakatzen guztiei gaur konbidatzeagatik eta esker mila honiz behin konzeratik mintzaldi, altza misteriotsu hau entzutera konzeratik, ze komentatu didate titulua ez nimurra ikusita ez dagoela argi zertan mintzatu behar dutak, eta hori zen ideia, zenekien itzobera argi zertan mintzatu nahi nuen, eta mugitzen dute da alba, eta gero dekusko du zergatik jarri nuen titulu hori, eta gero parentesi hartzean jatorrezko pertsona aldeko manifestua, eta hori egiten du, eta berde kontu batzuk, azpadere,
zerbait buratzen bazait, hori ere sartuko dut. Koro berratu irakasle naizela hezkuntza eskola, nik ez da irakasle naizen, irakasleari naiz. Naiz bezik irakasle sentitzen, eta egia da, nire ikasleek nirekin irre egiten dutela, zehozer ikasten duten hori ez dakit, ez dago oso belarri, baina nirekin ongi pasatzen dutela, nahi arte hori. Eta gaur, espero dut zehozer ikastea ez, baina ongi pasatzea bai, eta zehozer gogoeta egiteko dakit, edo zer pentsatua ematea espero dut ez. Bueno, pixka bat, azalduko dut, argituko dut zein zaren den nire gaurko mintzaldi honen gaia ez, zertaz hainko nahi zen, ordu honetan. Aldatetik, itzulpen gintzaren alde eta kontra egin nahi dut. Aldi berean alde eta kontra, edo bertzen modu baten erranta azaldu nahi nuke itzulpen gintzarekin dudan harreman gatazkatsua ez. Aldatetik itzulpen gintza guztoko dut, eta gora okerratu bezala itzulpen gintzan ibili naiz, itzultzaile egin naiz. Barra Josaen novela bat euskaratu nuen. Gero azaldu, zehozer euskaratu nahi nuen eta aukera hori sortu zen eta sortu nuen primera, Barra Josak erraz idazten duenez, segurezki euskaratu dituzkena ez du inork irakurriko. Ez egiten badut ere, eta nik ariketa ginen dut igual. Hori aldatetik itzulpen gintzaren alde eta kontra. Eta, defendatuko dut itzulpen gintza literario beharrezkoa dela, baina aukerarik gertatuzko pertsio nahiago dela, ikusko dut pizka bat. Eta edo, hortik saldo egin dugu, edo itzulpen gintza zineman, edo zera hori komentatzeko, ez? Tituluak, ikoizketa edo doblajea, eta azpitituluak, ez? Horba dira, hainbat kontu, itzulpen gintzarekin zer ikusia dutenak, ez? Eta hori atorrezko pertsioaren alde egin du. Egi grazia egiten dit, atentzia ematen dit, zenolako alergia diogun edo dioten batzuek jatorrizko pertsioari. Azken moralean, hainbat aduzuen pelikula batzuk dituztera jatorrizko pertsioak, eta sarrerak eskatutako honetik abisatu egiten zioten, jatorrizko pertsioak da, jakintzatu, badere. Badakit, eta horregatik dut. Baina beti abisatu egiten dute. Atzo berean, etxe onduan dagoen zinema batera joan nintzen, bada ostatu bat, kafetegi bat, eta normalean ez da inori izaten, toki lasai egiten da, eta jakuntza joan nintzen. Eta tarteka jendea etozen zen, galdez, zer pelikula dagoen gaur, zer ordutan, eta zegoen saltzaileak ematen zuena azalpena beti izaten zen, 10 herritan hau duzu, baina jatorrizko pertsioa dago. Eta baina, ez eta jatorrizko pertsioa dago, ez baina, baina badu desabantaila. Ato, ez ez nahiz du. Pertso bat atzen. Behar, nik aldiz, jatorrizko pertsoa maite du, eta horren aldea egin nahi dut. Gau, negozioa mintzatuko gara, ez badetuko dugu, edo. Hori da, itzalearen funtzioa edo. Hasi baino lehen, nik uste dut, maiz teorizazio bat egiten dugulaik, maiz azpian edo, oinarrian edo, nivelean edo, gure izaera, emakoak garen, hori arraso importantzak eta zehazen gara hortik abentutan teorizazioak egin. Nire dago, tema bat dugu, mania bat dugu, hortik abentutan zehazen gara hilatzen eta igaratzen. Niri irakaskuntzak balizatik puskat eskuriteko nolako nahi zen. Adibidez eskuritu dut, lehenagotik ere banekin, eskuritu dut arraz desordenatu nahi zen. Lehen mailako ikasleekin adibidez batzuetan hiztegia lantzeko zerrendak egiten ditut. Gorputza zara. Azken naiz, emagun hau edargelaz naiz, besoa, hanka, sudurra, belauna, ularra, ingurdia, eta motu batean etikak ezartzen. Baina, galduak,
nola, idatzi normal, eta behin nire buruari promesa egin, bueno, gau, dena zuta beka burua, begia, sukurra, eta nahi gabe ere, eta hau ez, baina nire buruaren kontra inbertzatzen duen, benetan, guztia zuta beka egiten duen, gaur eskubitu duen, berez edo, nire ez ordenatu nahi. Bueno, ez da bai dejan, eta teorizazioetan beti nik uste dut hasieran, edo abia puntuan beti gure temak diren. Eta onerako eta txarrerako. Adibidat, emate aldera, berriki ez da bai da txatxu bat, edo albel bat, Twitterren, nola ez? Ineko filosofo batekin, edo momentu batean, filosofo horrek bota zuen, bueno, telesailek zinema desagerraraziko dute. Telesailek zinemaren ondamendia ekarriko dute. Eta zuek telesail zaleak zareten, edo ez? Horrek modan daude, Breaking Bad, eta zenbeiago. Big Bang Theory, Lost, zen Narua, bai? Zaleak zarete, edo? Bate. Bueno, creo que el blog bat aipatu du, hor, argian badatzen blog bat, beste izagirra egiten duena, dengarria ona, eta beste telesaiak eskatzen ditu, baina, maiz, zerrenak egiten ditu ez. Urteko, 40 film oberenak, edo azken hamarkadako 3 telesail oberenak. Eta ikusi dut, gure guztuak, erabat diferenteak dira. Zer beti, gaizkarrenako oberena dena, niretako beti, txarrena, rifutikoa eta mikona. Kontua da, filosofo horrek, dut ezagun da egin batera, filosofo horrek hori garrantzuela, ez? Telesailek zinema desarraziko dute. Ondamendia egarriko dute zinemaren. Eta nik erraneko, komentari hori, ustez apokaliptikoa da, ez da inbertzeko, ez? Nahi duenak telesailak ikusiko ditu, eta nahi duenak zinema ikusiko du, ez bezala, eta nahi duenak biak. Baina nik ez du, zer jendenekin, nola, ez da posible, ez da, nik kritika bat, berzeik ez dut egin, eta zut deitzen dizu apokaliptiko, baina ez da rela, segitu garen nola piskat ez da, bueno, ni saiatu nintzen ez da baitatzen, baina ez zidaten erantzuten, eta momentu batean, ni alde batera gutzi, eta zintzen, txioak gotatzen nitaz, baina niri erantzun gabe. Telesailek zinema ondatuko dutela urertzen ez duenak, bera definientu zergatik ez duen urertzen duenak. Eta bera, erantzun hemen dagota. Kontua zin da, hori baino lehen, percepzio bat bota zuen. Antzat horbaitek, Twitterren, filosofo horrek gustoko duen aktore bat, Kristen Stewart izeneko aktore bat, bere Muskulo Sagan irudia, hori neraberkako zela pelikula bat da, hemen ez dut neraberik nik ere dut ikusi bueno, neraberkako pelikula baten parte hartetakoa da, baina horrein berte pelikula bat egin nomen dut, nik enuen ezagutzen aktore hori, baina horbaitek kritikatu dituen aktore. Gure filosofoak gustoko duen aktore hori kritikatu dituen gazte batek, eta zerretu dituen, eta bere lehenbiziko txu izan zen, bai, Kristen Stewarti agurra ematen diozue, baina gero telesein oazkeri guztiak ikusten dituzue. Stewarti hori apaileri edo zabarregi dituzuen zaion, eta alban, bueno, hau, eskaz, intelektualizatu egin behar dut, eta jaguta zuen, telesailek zinemaren ondamendia ikatiko dut. Baina azpian zartu guen, bere gusto bat, ez? Bere gusto bat, eta hortik atera zuen, zera, gai tipiko bat, edo gai klasiko bat, gustoaren gainbera. Zuek nik gustoko dana, gustoko espadu zuek, horrek nahi du, zera, guztua gainbera da, bai? Gaua, zera, garaiak aldatzen nahi dira, eta ez horrerako. Zordan, hor, nik bi irakaspen hortik, bi irakaspen aldatzen ditu. Alde batetik, bezala. Gure teorizazioetan, gure espekulazioetan, gure pensamentuetan, beti normalean, gure temak, gure obsesioak, gure mania izaten direla azpia, hori ez da txerratan izut aitortu behar dela. Eta batzuetan, irakaspen negatiboa batzuetan, hori berzerik ez dago. Batzuetan gure teorizazioak, gure maniak dotoretzeko modu bat berzerik ez dira. Hori txarra da nire ustez. Nik uste dut, filosoforrein kasuan ala gertatu zen.
gaurko mitzaldian ni ere nire manietatik, nire temetarik edo nire obsesioetarik abiatuko naiz, espero dut hori baino zerbait gehiago izatea nire zaldunetan. Gaur, bertzeak bertze, bakarrik baino, bertzeak bertze akatsak komentatuko ditut. Itzulpen gintzan egiten diren akatsak. Gaizkituteko testuak ekarri ditut, pare bat, eta gero, adibidez, pelikulen izenburuak ere nola itzultzen diren, espainolezko tituluak ekarri ditut. Komentatuko pixka bat. Eta hori zergatik, nik uste dut, nahiko maniatikoa naizela, nahiko obsesiboa naizela akatsekin. Eta hori, ongi dago, irakaslea naizelakoz, eta bere lanaren zati handi bat delakoz, ikasleek egiten dituzten akatsak zuzentzea. Lanaren zati handi bat da, idazlanak hartu, eskuineko eskuarekin publikazio gorria zera hartu, eta hor akatsak zuzentzea. Zerbatikoa dela, zerbaldera dela, eta ez dakit maniatikoa naizen irakaslea naizelakoz, edo irakaslea naizen maniatikoa naizelakoz. Ez dakit zein den, bueno, ala da ez. Eta hori, ala ere hori irakasle bihurtu baino lehen deskubritu nuen, eta deskubritu nuen Pragara nuen bidaia batean. Pragara joan nintzen duela urte bat gehiago. Orduan, eskala guna zen, eskala gunarekin, elkarrekin behar ginen. Eta lehenbiziko egunean, batera joan ginen, beratu egin zaigu, taxi bat hartu eta hotelera gunetu ginen, normal. Baina, horreko egunean, antzeko zerbait joan ginen, ikusikun bat ikustera, berrez ere beratu egin zaigu, eta berrez ere taxi bat hartu ginen. Baina, bigarren egun hartan, taxia plaza turistiko batean hartu ginen. Aitzineko egunean, taximetroa, orduan, euroa artean etzen indarrean, beraz, oroak egiten ziren Praga, Txekiako Errepublika. Aitzineko egunean, taximetroa bosnaka zebilen. Boskoroak, 10, 20, bigarren egunean aldiz, berehala, egunera batutu zen. Abiatu ginen, eta egun. Eta handik, 3 minutura, edo 2 minutura, ez dakit. Erreun. Eta gure artean, posible, hemen zer gertatzen nahi da. Hanik gara nion eskalan berein. Bueno, behar bada, biztedo jen artean bada puntu bat. Nire imaginazio. Eta horatzen duan. Orduan, hasi ginen, galdetu ginen, txofarretzea, you speak English. Eta nikoak kasurik ez. Eskalanak, you speak English. Talako batean, tipako da zuen, Deutsch. Zuretik, guk ezen ikelakoan, alemanez, zineria bai. Nik pixka bat banetien, zenbakik eta bai, eta galdetu nion. Eta, zer da, 20 edo 100 euro. Eta zuen 100 euro. Eta, guazi ginen, stop. Auto egin zuen. Gaueko 12 ziren, Praga, ezkeren ginen duten, autotik jautzi. Gu bagoaz. Eta orduan txofrak gertu, baina hau horretu gara. Eta orduan goiak 200 boloa markatzen zuen, eta taximetroa. Orduan nik erra nion, nik izut horretu, alemanez eginen, oiuka. Ez izut horretu. Eta nik zeharan behar dut nire nausiari. Baina hau zera, bertatu beltzeko taxi bat da, eta ez dugu zertan horretu. Bai, horretu bat ziazu eta ez dizut horretu behar. Eta orduan, berriz diot, gaueko 12ak, Praga azkenik non. Taxilari gazte gihartzu batekin, nina ez trebea horretak. Hau dia bai, trebea ez. Eta, oiuka garrasika egin delaik, ez dut horretu behar, ez dut horretu behar. Nire kezka ez bakarra, baina bain nagusia, barnean, borborka erabilentzera zalantza zen. Ez dut horretu behar. Hori, betzalen da, alemanez horretu.
Baina bezalen aditzak aleman ez zer eskatzen du. Akusatiboa edo datiboa. Hori, goma. Eta hor ez dut duen beretan obsesio nezela akatzetik eta zer kaso gramatikala zer. Igual ulertzen zidan, baina, a ver, ik betzaletik, betzaletiatik. Horregatik maiz, liburuak eta irakurtzen ditudanean, eta ez bakarrik irakatzen naizelako, akatsei horretzen diet, eta akatsei batzutan min fisikoa ematen diate. Min fisikoa, baina, min ematen diate. Adibidez, eta lehenago pixka bat komentatzen egitu naiz Xabierrekin. Ez dakit hau, bueno, Martuten diagutzen nahi naiz, Ramos eta Berturia. Aspaldiko partez, borrokan nahi naiz liburu batekin, irakurtzalean naiz, literatura maite dut. Liburu potoloak usto erabiltzen ditut, baina Martutenekin. Eta bertzak ez da zera kontu bakarra, baina akatsek hor piso handia dute. Zuzentzaile baten falta somatzen dela liburuan, eta baina moda guztietako akatsak, gramatikala, ortografikoa, hortaz ere Martuten ez egiten gara eta bueno. Akatsak maite zituan bezala, hizkuntzak maite ditu. Eta, gauzan naiz, hizkuntzak pare bat munduzkatzeko edo izantzeko. Eta, normalean literatura aukera nahi egiten dut etorrezko bertsioan irakurri. Adibidez, inglesean mundu guztiak ez dela oskatzen dut, bezki galegia. Baina, gauzan naiz, nahiko ongi, irakurtzeko. Eta, nik orain nuke liburu bat, zera liburu ingles bat edo amerikar bat, espainolez edo euskaraz erakurriko. Beti, jatorrizko bertsioa erakurriko nuke, eta ala egin dut, eta erakurriko nuke, ez eta gero iztegia beretzen dudan, eta hori bertu. Hala ere, lehenago, aleman aipatu dut, Pragako anekdota horretan, eta nire zalantzak, antiguo eta antiguo. Eta, begitzarekin bezala, alemanarekin ere, harreman gatazkatsua izan dut, eta dut horretik ere, ez. Enez ongi moldatzen dutatzeko, iaz eta dola bihurte akademia batean ikitzen eta klasiko zontuan nintzen, eta ospari daukionez. Du guztiak sekulako dutatzen dituen, eta zer egin dut azte burran. Eta joan naiz, ikusi dut, eta burtatu naiz. Eta hortik, enazaztu batera, favorez, mesedez eta horren. Baina, irakurtzeko, ez tegia munduan dudala eta, poliki, baina, momentu batean, nolako gora beratxoan ez, eta momentu batean, ez depresio, alemana zela eta lur joan nengoen, eta lan nengoen, paso ikar dela, utzi behar dela, alferrik nahi nintzela alemana ikasen nahian, eta lakin nuen, liburuak alemanez irakurri beharrean, edo irakurtzen saiatu beharrean, itzulpenak irakurriko nituela. Eta, liburu bat hartu nuen, hausiako idazle batena, Joles Zeba izanekoa, ez idazlea, liburu baizik. Eta zintzen irakurtzen, eta lako batean, zintzen gauza arraroak duzune. Adibidez, liburu hortan idazleak bere memoriak edo bere oroitzapenak kontatzen ditu, Bienako idazlea da, kontatzen du, zer hartzen zen Austria, lehen mundu garratik, naziak botera jaun naziotan, nauko traumatikoa izan zen, zera, garaiurak traumatiko samarrezen zen Austriako gizartea, eta hor, idazle horrek, Thorberg izeneko idazle horrek, bere oroitzapenak kontatzen ditu.
hasieran saltzen du zer egin behar liburu horretan. Eta esaldi hau dago, erdaraz. El libro bebe de un pozo de recuerdos que no llegué a conocer hasta que no tuve que hacer uso de él. Pozo de recuerdos. Arraro ditzen da. Eta gero, zati hau, absurdo zamara ditzen da. No llegué a conocer hasta que no tuve que hacer uso de él. Bai, normala bezala. Nik ere ez dakit, OpenOffice zenuen ezagutu, erabili behar izan zuen arteo. Hori, ez dakit. Bueno, bila ezagun, azkenean beti ohitura zaharretan hartzen dara, edo gertatzen bila ezagun jatorrezkoa bertzen jartzen duen, edo zer gertatu den hemen, edo jatorrezkoa hau bezain zera, absurdua den, edo hausin, eta hemen Alemaniaz badakienik bada, Alemaniaz bada hemen, dela, beraz, nahi dudan arratzen dut, eta etorrezkoa, hau zen, eta entziko zati hau dago. Zer liburu bebe, da liburu zera, honen jatorria, zer. Hau da, horitzapenen kuzu hori, ez, pozo horrek, horitzapenen kuzu, eta, bale, egin dut, hau, horitzapena da, bale? Eta burunen. Eta burunen bai, kutzua da, eta adibidez, horretako ikunetan, Princesek eraztuna kutzuk aipatzen dute, ez? Hori da, kutzua da. Baina burunen edo hori iturriaren zeneteke. Urte hartan, bienari ginen horretan, eta nire giran, baziren 10 burunen, eta guztiak zen iturrian. Hola, hor, zera, hautxo bat bizitzen eta, gustatu atipikoak, eta hori dira zen iturriak, ez zen putzurik, iturriak. Beraz, oso lorre buruz ez, zuenten, hori ez, hori zapenen iturria. Eta gero, hemen ikusten dugu, bada parentesi bat, iturriak, zer du izena, zer da. Eta parentesian jartzen du, hitzaren zentzu bikoitzea, beraz, hitz batek bi zentzu ditu. Eta hor, horren arrasturik ez. Eta zein da, hau, eta berbrau, hori da, erabili edo behar izan. Eta, zera da, egiazko itzulpena izateke, liburu honek, oroitzapenen iturri batetik edaten du, eta nik iturri hori ezagutu nuen, artean, jendeak eragitzen zuelaik, eta artean jendeak horren beharra izaten zuelaik. Biak, nola bai, iturpenaren kaskarra izan da, minore mapaten ningu. Beraz, itzulpen, zain eizkarako zer. Erabaki dut, itzulpenak irakurtzea da. Guztora hori irakurtzeko eta azken batean hemen. Diaten itzulpena ahonda eskarra. Gaztela. Gero, hau luzea da, baina goza akarra kontetuko. Apatean, hau, cuando recuerdo todo eso, porque somos cerrados, etc. Una lección de individuos avergonzados. Testu hemen ez du kontesturik, baina testu ingurua da, zegoetan zergatik zure lortatuta, persona horiek. Bertzea gauza bera, liburu beretik hartu da, eta gauza bera ditu nuen, hau da, teorian lotxatuta edo Schoenhaf. Schoenhaf, eta horretarako azpida ez hartzea, Schoenhaf ez da lotxatuta, da lausua. Gizonen ez legionetik eta lerro lauso bat, egutik ikusutako lerro bat. Bai xemen, katzekoa da, aleman ez da, lotxatuta. Beraz hemen, ez da, ipultzailea hartan zertan zen bilen, edo bazari batetik etorria zen, eta hori zituzuen lanean, edo zerritzen baina. Hori baino, gauza larreagoak ere badira. Bertze liburu batekin, bera datzeko dugu alemana berdera. Bada liburu bat, Josef Roth izeneko idazle batena, liburu bat izan du,
izena du Kaputxinoen kripta. Kaputxinoen kripta bienen dauen elizaldi bat da, eta hor daude operatuak Austriako emperadore gehienak. Emperadore eta zola da. Zola izateke. Bueno, hor daude zera gehienak operatuak. Eta lehenbiziko esaldia, novela hortan lehenbiziko esaldia hau. Trota dugu izena, gure lehenoa, gure jatorria, Zipolin dago. Eta hemen, inork ez dakik alemanez, baina zer da Eslovenia? Eslovenia. Bueno, errazko itzulpenean, lehenbiziko itzulpenean, 1991an egindako itzulpen batean jartzen zuen, nuestro linaje proviene de Zipolin en Eslovaquia. Bueno, ez hori bakarrik, gero irakurri nuen abstrakitegia den, baina adera zen nuen. Itzulpen hori, hau da, egin zuena, hau da, Eslovakia eta Eslovenia berizten ez zituen horrek, 1990ko hamarkadan, iritzi artikuak idazten zituen el paisen, Yugoslaviako garrari buruz. Bueno, vale, pentsatu guztia, bueno, hori, bai, baina itzulpen zarra da, ez? Batean, errandun 1900 da, 1991 bat duela, bai ez, eta sei urtekoak. Bale, bai, baina itzulpen hori, hau da, gero akantinado argitaletxeak erresuratu eta orain tendentzat aurkitzen dena. Bai, Eslovenia zera hori jazitzen dut dago, baina ez da katzuan gara. Badira gehiago. Momentu batean aipatzen du Kaftango juduak. Kaftan, non dago Kaftan? Norkaki? Nunez, Kaftan ez dago Nunez. Ez dago Nunez, zergatik. Kaftan ez dela kostoki bat, Kaftan jantzi mota bat dela. Baina, itzultzaileak ez zuen urertu eta jantzi, diote Kaftan. Hori ziten da, Bulgariako herri mitiko bat, gara kutxatuko zuen. Eta horrela da, momentu batean aipatzen hasi da binari buruzko zera, gogota bat egiten, eta rantu. Bai, baina, benetan Biena sartu dute, Alemania zen du, Biena inguruko etxeak ekatzen du lako zen. Eta etxe inguruko, edo hori alematzen da, Ringen. Inglesez erazten da bezala, Ringen. Eta itzultzaia ikustu zuen Ringen, eta jarri zuen, pasa el ring por mina. Itzulpen serio batean. El ring. Ez da kultua, ez da izkutza harrik, geografia pixka bat. Bueno, horrelako kontua. Bueno, itzulpengintza lan, ustez lan zaila da, eta lan ala egarra da. Ni itzultzailea itzulintzelai, zoriontsu itzulintzen, bi alditzen, behin Nafarroko Unibertsitate Publikoan, ordezkapen bat egin duen, hango itzultzaile batek horrak excelentzia bat hartu zuen, eta nikaren tokia hartu duen. Eta Abuztuan izan zen. Abuztuan zer itzultzen da unibertsitate batean. Gogoan dut, goiz batean gure lan guztia izan zela 2 de agosto del 2015. Edo 2007 ez da. Ahora ya ezazue hori euskaraz. Bueno, goiz gogorra izan zen. Eta batzuetan ez zen, orduan, batean, ni aita berriak nintzen, etxean ninduen aztik deustako eta batean lanera joan eta hori nintzen solasean, ere lankidekin, edo joan nintzen ordu bateko kafeak hartzera, eta gurtzera, zora garria beraz. Itzultzaile gizta zoriontsu egiten nintzen, abuztuan. Eta gero, Barrakuzaren novela itzuli duelaik, beretan, denetako ariketa edarra da, ongi pasatu nahi, gero nola dara zaila bertzen mortu bat da, baina beretan, ongi pasatu nahi.
Hala ere, eta dela, miariketa zaila. Hori, ikusten dugu, maiz gure inguruan ikuste zera, gure inguruan ditugun euskal edo euskararen euskarazko itzulpen traketxetan. Karteletan, dokumentuetan, aurten nire ikaslei zinema kritiko bat egiteko horrenien, idazlan gisa, batek ez omentekien zer ikusi idatzi, eta zer dut zaioen. Bilatu zuen erdarazko kritika bat, eta euskarara pasatu zuen. Nik berehala ikusten zer bezain. Nuen eta emakumezkoen banaketa, ze ote da emakumezkoen banaketa. Ze ote da emakumezkoen banaketa. Reparto femenino, izan da. Reparto femenino da emakumezkoen banaketa. Eta dena horrela. Benetan, Urpegintza zera zaila da. Hala ere, gainera, euskararen kasuan itzulpegintzak ekarpen handia egiten diola hizkuntzari. Ze jatorriz edo euskara sortutako nobeletan ikusten den hiztegia eta itzulpenetan ikusten den hiztegia batzuetan diferentzia da, edo itzulpenetan jatorrizko liburutan erraten ez diren gauzak erraten dira, edo erabiltzen ez diren, edo ateratzen ez diren egoerak ateratzen dira kanpotik karretako liburuetan. Eta horrek behartzen gaitu hitz berriak askatzera, edo guztietan erabiltzen ditugun hitzak erabiltzen. Hori asko da. Guztut itzulpen hitza, ez garen kasuan batez ere, arrasko. Desgarria dela, aberasgarria eta beharrezkoa. Gainera, itzulpen hitza, beharrezkoa ze, ezinezkoa da munduko hizkuntza guztiak ezagutzen ez. Arrutrebeak bagina ere, egin ez zen bat hizkuntza ikasiko gana ikusten. 2, 3, 4, batzuek 10 ere bada ezkite. Baina munduan zenbat hizkuntza daude. Ezinezkoa da errusieraz eta alemanieraz eta polonieraz eta... Beraz, itzulpegintzak behar beharrezkoa. Literaturan eta sortik zineman ere bai. Baina zineman, literaturan hori dugu aukera bat, Tolstoi irakurri nahi baldin badugu, orduan, Sokraski itzulpen bat behar dugu. Nun eta ez dugun nahi, ez dakit, 10 urtez errusiera ikasi eta azkenean, nik batzuetan horreko gauzak egin izan ditut, ez? Thomas Mannen menti magikoa, hau irakurriko dute alemana hongik ez dut dut. Horri esker, inkultura zabala lortu dut, baztertu dituan liburu, hau izan dira. Beraz, literaturan bai eta zineman, akaso ere bai, zineman ere hizkuntzak iso handia du. Baina zineman, enbat bide ditu. Ikoizketa, doblajea, dugu delakoetik, edo azpititutua. Hor, bi aukera. Bueno, hala ere, normalean, zineman ikusten da lehenbiziko gauza, titulua izaten da. Eta horre izaten dira akatsak, eta nik opositori dudanez, akats batzuk eta bide batzuk ekarri. Eta lehenbizikoa da, gaurko ezenburua argituko duena. Zergatik, gaur mugitzen ote da. Bada, pelikula bat, nahi duz. Nik ez dut ikusi. Norbaitek ikusi du? Nik ez dut ikusi. Hala, izena inglesez, nahi duz. Eta espainolez ez ditu emazioa. No se mueve. Gauan mugitzen da. Nik uste dut ez. Igual gaueko mugimendu bat dira ez. Nahi duz, gaueko mugimendu bat. Izan daiteke, izan daiteke, gauan mugitu editela. Bueno, zergatik ez. Metaforikoki jendeak garatzen da, boteak gartzea, eskaketara, nire hartzeko zein. Baina, izan diteke ez bat. Baina, hori da. Badira, nire gogorretako bat, hau da, Rosemary's Baby. Hau, Roman Polanskiren pelikula famatua da, segurezi baten ikusi izan ez du, bai? Ez. Mia Farroekin,
bueno, Rosemary's Baby, Rosemaryren binia, bai, Rosemaryren aurra. Hor kontua da, batu Rosemary ama dela, bai, hori argi dago, baina beti bezala, eta ez bakarrik pelikuletan, Rosemaryren bezala, aitan orden ez dakigu. Ofizialki bai, aitan orden, aurka da. Baina, espainolez zen hau jarri zioten. Horrek bai. Vale. Gau, diabloen hazia, hori bat ikun horretek da. Hori spoilerra da. Gracias, Rosemary's Baby, bueno, aurra, norrote da, zer natuko da horrek. Barri dago. Bueno, ikusi dut, jatorrizko pertsona aldeko argudioetako bat izan liteke ikusi dut, hasieran Rosemary's Baby, nork ikusi dut, eta gero hau jarri, eta gainek, bai, claro, atzerrika joten garelari, gure izenburuekin ez dago komunikatzen. Ni Inglaterrara joan nintzen lehenbiziko aldiak, mazazpi urtekin digorrik duten gurasoek, zertaz, nintzatu behar dago familiarekin, zaude, eta Did potatoes? Cinemas, claro, nik, David Daniel, a ver, ya, sorpresas y lágrimas, smiles and cries. Eagles and, no, the sound of music, vale, vale. Ya, horraino llegatu ginen artio, hori ginen buelta, claro, horra ez dago. Hau ere, eta ikusten duzuen, aurren komentarian. Gaur, nik kamisetaren artean eginez. Hau, edo, Schwarzeneggerren bat, Albi bat, Vale, Total Recall, berroeren pelikula bat, la zientzia fikziokoa, eta desafio total, baina pelikula horrek ez da barrokai. Total Recall da, horizapen totala, eta horizapenekin ari dira ikustetan, pelikula horretan ez kontua da, zindiren egiazko horizapenak, zindiren egiazko horizapenak, vale, eta horrek hau zentua, Total Recall, hori da horizapenak, desafio total, nunca barroka. Hago la grande, ya se va a hacer, igual, se que batzuetan, pentsatzen dute hau beturko filma da, gustoko dituen horietaik, horreite Peter Jackson da, eraztunen jauna zuzen duzuena. Baina, bere lehenbiziko bi pelikulak gore samarrak izan ziren, Kanberro samarrak, Zelanda berrian filmatuak eta bigarren izan zen, Braindead. Eta batzuetan, itzulpenak edo tituluak zuzen dituztenek, uste dute, jatorrezko izenburuak ez duela indarrik edo ez dela zanguratxoa ez dugu. Eta beste zeo zer gaineratzen dute. Braindead dugu, eta zer jarrezi dute egunek. Braindead, tu madre se comía azkar. Hori gertatzen da pelikula. Hori historia da, gizon bat, amarekin bizi da, eta zera, zoologikora irakotuta dut ama zombi bihurtu da, baina tikuari pena ematen dio hitzeak. Ama baita, zombia bihurtuta ere, ama. Eta orduan, ama zombia den aldetik esiko da, zombikeria egiten. Eta arrezaren zakurra. Bueno, esperado. Ahora tú tenías esperado. Será esperado, para ganar da, esperado. Tequila gustó, para la vida de tequila, vaya, esperado.
zer da desesperado? Ez da desesperado. Desesperado da, berez, inglesez, gaizkilea. Imaginatzen dut, hasieran jatorrian edo, Mexikoko muruan edo jende desesperado gaizkile bihurtuko zela, eta hortik inglesera pasatu da gaizkile gizan. Desesperado. Eta hemen, ez dut aurkitu interneten egiten fiskal bilatzen, baina ez dut aurkitu. Baina, zinema araituetan, jartzen zuen, desesperado, eta no, paretzi artean, desesperado. Zertarako, zergati, zein zen horren helburua. Bai, zertik, bueno, bai, erreznate zamarra, ez dakit. Eta gero, gauza bertzea bat, hau ikusia duzuen, bai, ameli, frantzen zen, desfamilien ameli Pula, kanarri itzen buru guztia, bai, orduan, hau da, ameli Pulanen batu zoragarria, batazakoen, luzegi gomezitzaien, eta horren, hemen, ameli, bihurtu zen, ameli, pitxo. Eta batzuetan, gauza bitxer, bada klasiko bat, hor behar duen, dedukezko zineman, Texasko fiskaltza, ez inglés da Texas Chainsaw Massacre. Hiru osagai ditu, tokia, Texasko, tresna, belduzko zinema tresna ikonikoa dena, motozerra, eta gero teskantza. Espainia bihurtzen Texasko teskantza, eta motozerra hor bihurtzen. Aldiz, Frantzian da, masakre Alfonsonen da motozerra. Eta Texas, zergatik. Bueno, titulua gora bera, kontua da, hemendik, zera, Diagonalzko pertsoen aldeko manifestua edo aldarria egin bai. Egin behar da. Lehenbizien, igual, doblajearen edo bikoizketaren aldeko argudioak aletuko ditugu azkar-azkar. Lehenbizikoa da, nien ez zinemara irakurtzen erote. Hizkuntzak ikastera joten, nien ez diskutatzera. Bueno, nien ez diskutatzera joten den, baina hori diskutatzen dut. Ez dakit, batzuetan hor egiten dugu edo diskutatzea edo kultura, ez? Orduan, pelikula, goi mailako pelikula, ongi da etorrezko pertsoan ematea, zer. Bat aspergarriak direla, eta pelikula egiten arraroa dut. Beraz, horiek bai, Frantziako batzuk edo Irango pelikula guztia, horiek bai. Laukatu joan direne, zertak, baina, jendeak guztoko dituen pelikuletan, ez horietan, ikuizketan. Berte bat da, bueno, hemen, Espainian, eta edaduraz, Euskal Herrian, dugun bikoizketa edo doblaje maila oso nahi. Hortan lari duten aktoreak izugarriak. Ez da nire. Erabiltzen den hizkuntza eta turno bat, dena artifiziala da. Zue, guardu zarete zer nolako hizkuntza erabiltzen den pelikuletan. Eratzen den gauzak ez ditu inorten. Nire ibilitzen tipo batekin Twitterren horrelako kliseak erabiltzen. Eta luze bat egin horrelako kliseak. Itatu joi, uspioz da joi da. Hori nork erraten du, inork ez. Pelikuletan bai, ez dugu ez. Horrelako eta turno ere. Teorian, bikoizketa maila altua da, baina pelikula bai etorrezko pertsioan ikusita gero, bikoizketa hori berzer ikusten badu pelikula, baina doblatuta, bikoizketa hori ez dagoen berzer normalean. Claro, berzik ez baduzu probatu bai, baina gero, naturaltasunaren kontura, hau, igual gero eztabaidarako edo.
zen eztabaida ja euskal zineman, euskaraz egiten zineman zen nolako hizkuntza erabili beharko litzateke. Euskara batua, ala euskalkia. Batzuek zioten, bueno, ez biztan da, euskalkiak erabili behar dira, naturalagoak dira, euskara batzuek ez euskara hori bat egon du. Bueno, ere ustez, azkatzeko, bikoizketaren aldeko egiazko argudioa, baina behin bera ipatzen ez dena zera da. Zinema ez dela seriotan hartzen arte ez da. Bueno, jende horitzen ikuspuntutik zinema ez da pintura edo literatura bezain artistikoa. Eta orduan zinemarekin, pelikulekin egiten ditu gauza batzuk, kuadro batekin edo liburu batekin egiten zuen. Garai batean, zuri tabeltzeko pelikula koloreztatuak eman dituzten telebistan. Baina inork ez du proposatu orain Guernica koloreztatzea. Eske Picasso zuri tabeltzen egin zuen, etxuzen amarra da. Pinta ezaguna. Baina zinemarekin egin daiteke. Zineman, gure zera, bikoizketa egiten duten aktoreak bikainak dira. Baina nik Beatles edo Rolling Stones edo Metallica edo Radiohead taldearen disko bat erazten badu, nik musikari horien musika egin nahi dut. Eta enduke honartuko ez, baina disko bertsonetan Paco de Lucía bio du gitarra, ze arrasona baita. Eta orduan, Metallicako gitarra jotzaileak nola duzena. Hori kendu dugu, horrek gitarra kendu dugu, edo Bertan Rope Slash kendu dugu, eta Paco de Lucía dugu, horrek diotzen du. Ez ez, baina nik ez dut hori nahi, nik. Eta zineman, boza, interpretazioen parte da. Orduan, kentzen badugu eta bertzen bat jatzen badugu, ez eta boz hori hori izan, behar da, hori da. Gu bertze zerbait nahi nahi. Eta beraz, bertze arte lan bat, edo bertze obra bat ikusten gara. Eta ez zuzendariak eta aktoreek eta gidoilariak buruan zuten. Eta ez horretatik, nik uste dut beti, bezorezko bertsioaren alde egin beharko dianko. Baina, erran bezala, behar bada hau nire obsesio baten elektrolizazioa edo elektrolizazioa partzerik. Eta, hori izin bat ditu, horren hau. Aldera? Zenean koragako taxia pago. Bai, hola, ez ziureu koroa, baina bai berreun koroako bilete bat, edo bai. Novela bat itzultzerik bai, ala ez. Zeigarrako kontatzen dana, kontatzen dira, beste hizkuntza batean pasatzen denean. Orduan, akigu, joal batian, hori eman dara hasieran ez baldin bat hor, onartzen dara. Novela batean? Bai, baina horrez du. Baita zean, jakamizia hizkuntza txikian, Ez, esan da, ez dut hori garezkoa da ez dut berkintza. Baina gainera, aldatzen dena ez da kontatzen dena behar bada pasatzen da zera itzulpenera ez. Behar bada galdu egiten dena da, itzulpera bat, kaskarra bat bada, zoneteke melodia, zoneteke estiloa, zoneteke... Eta beti ere itzulpenaren arabera. Baina, nik uste dut, onartu beharreko bidea dena. Igual gure zoritxarrerako edo oztakik, baina erran bezala ezinezkoa da ezan mundu guztia ikestea. Nik ja badakit, 44 urte ditut, eta badakit adibidez Errusiera da ikasiko. Eta beraz, Dostoievski irakurri nahi baldin badu, euskaraz, norbaitek ez batuko balu, edo espainolez erakatuko du. Espainolez errusiraz. Eta balean hartu egiten dugu. Zergatik ez? Bai.
baina literaturan hori modu bakarra da. Edo etzuli edo zita. Ez da igual llegatuko. Txekian orai, jarbara norbait maizula bat bezpena dira, baina hemen, inork ez da egin txekieraz. Inork ez da egin txekieraz. Beraz, ez da ezatuko, inork ez badu ikusten. Zeratzen edo ez badu, guk ezagutzen dugu zitza batera pasatzen. Baina filmean, hizkuntza ez da jai bakarra. Eta filmaren osotasuna errespetatzeko, gehiago ikusten dugula tituluak erabiliz, ikusketa erabiliz baina. Naiz turista eta nire joaten naiz mundu guztiak pelikulak ikustea zinemaren aretetara eta espainolez edo euskeraz karatera bat dago. Baina nire ustez, bide hoberena eta hobekien filmaren funtsa eta filmaren zera guztiak errespetatzen dituen edo behin errespetatzen dituen bidea tituluak dira. Martutenekin daukazun sufrimentuaren berri zehatzago ematen dugu? Argi gara bedi, Mortxe eta Victoriaren zalea naizela. Aurreko liburuak irakurri ditut, gustoko izan ditut, eta hau, etxean nuen, eta pentsatu, €27 egin dituen. Hemen dago etxean, gainera toki hartzen, eta atzelatuta. Eta hasi nintzen, aurre egintzi euririk zakabe. Zintzen irakurtzen, eta alde batetik, hor dagoen zabarkeria, akatsak eta adibidez, bada, nik erabiltzen ez dudan aditz bat, edo deritzot, ongi deritzot horri, edo gaizki deritzot horri, edo deritzot erabiltzen dut normalea. Ginen erikazle ikarra erabiltzen zaie, eritzori, eta gehienek gaizki erabiltzen dute. Eta, hemen, liburu horretan, behin da berriz gaizki erabiltzen dut. Gaizki edo inor gaizki duzen du. Eta ongi deritzo, abaituak ongi deritzo hori egin izana. Ongi egin izanari. Behin eta ez bitan. Honi zen da. Eta, niri horrez traba mine ematen ditu. Gero kontatzen duen historiare, ez zait berez egiten dezatzen. Personaiak, alde batetik ez du sinesten, dena ikaragarri artifiziala egiten zen. Hor bada, zenbatek irakurri duzue, horrela, euskal jatzeko, bueno, hor, duidu azterketa egiten egiten, zenbatekin, Biki bat irakurri, bai. Bueno, hor, personaia artean bada neska amerikar bat, soziologoa dena, Lynn, eta Euskal Herria etorri da, ikertzera, hor, Donostiako ospitalean lan egitera, ikerketa bat egitera, eta hor, beste personaia bat zagutu du, Iñaki Abaitua, ginekologoa, zahar samarra. Behin ikusi du, eta horrengo horri aldean, zera bertzen emakume bat irratio, erdaraz erratio, estoy perdidamente enamorada. Hemen zerbait badu, noiz ez maitemindu da, hola, públicamente arena. Eta gero baina, elkarrekin oberatu dira, ginekologo zarra eta deskaraztea. Eta, dena, diutzai, bai, agure baten fantasia erotikoa, ez du zinezta, hau, doriaren gugan gertatzen ari da, eta gaina, fin, a ber, ez, bai, zinezgarritasuna, nik zinezten dut, tipo batek, antiojoak, jantzita, Clark Kendela, eta kenduta, eta inork ez duela zera, problemaren horrekin. Nik hori horretzen dut eta pelikulan sinesten dut. Ongi egin da horrela, badakit ez dela realista, badakit sinezko dela, baina pelikulan horrek sinesten dut. Baina hemen ez du sinesten. Eta, hau ikarekin duen dagoen, ez zera batzera, eta neskak katu bat du. Eta, katua lotxatia da, ez da zen, kontua da, lehenbiztikoa den oberatuta gero, katua urbitu zaiola ekologari eta maina batzuk egiten. Eta neskak, Max dizena. Max, konfiantza duzu
gizonarekin, ez da nezekoa, this man is irresistible. Nik hortxe, eta Victoria benetan ikusten du, bere urri mamenetik duela blanko tezkalotik erraten dira. Ramon. Claro, dauden kezkak. Bada, entzule bat, Martin izenekoa, Martinen bizidena, horako palazte batzen edo. Eta barituen balutan nik ez ditudanak eta inoiz izanen ez ditudanak ez. Badu bibliotekan, no? Badu sala, terraza, parterrean. Batzen, bibliotekan noblea. Digo, Urbaina ditutela pinatuta, erdiak anaiaren esiak, eta gau, hanein kezkak dira, diren bezalakoak ez. Ez du lanik egiten, ez du... Ez da egiten dira. Baina importaren ez importazien dira. Hori da kontua, gure un horri aldera, hori ditu da. Pero egin personaien patua berdintzen da. Hori, ez da sekula gertatu. Ero estiloa, perra ontik ez da bat ere goza. Bai, eranazta batzu. Zure gaudetuz, eta zure egiten edo Euskara gautik, batzuk, bere eta bera eta haren eta galdera, sufrikarioa, gora bat noa, zergatik segitzen du bari irakurtzen, ez hori da, galdera, ez zara galdera hori egin dira bakarra. Alde batetik, nire amurra hori ematen dit, liburuak irakurri dago bizteak, hola erdia ditzuean. Gero, uste dut, kritikatzeko badare, irakurri berdela, zer bezena. Erran bezala dut, zazpi euro bastatu dit. Amortizatu behar dut. Eta gero, naguseko laureun horrealdera dut. Susmoa dut, nahi utziko banu, hemendik hilabete batzutara, edo hemendik urtebetera, edo berriz ere irakurtzeko ez gogoa. Premia sentituko dukela ez. Eta berriz ere, orai, hasieratik hasi beharko nuke, eta berriz ere naguseko horrealde biek berriz irakurtzeko. Eta ez. Beraz, jaldena, akordu bat ere ez diruditzen, problema da, nire nik estimatzen dudan edo milezten dudan batzuek errantutela sekulako novela da. Bai, guztiak da, nik ere bai dut ere zidoloak, nire guztoko idazleak, nire guztoko adibidez, imatzen duak, horrein bat du, horrekin arriko nago. Eko bakarrik zentzen. Zeun... Ze adinekoa da, kontzorko? Zut nik baina, bat zarragoa dela. Baina, dut, belagunaren kontuare bat dela. Baina, dituen kezak eta gero, erru sentimentu hori, errua bizi dauko dela puntu batzuk erabat hartzen eta guztietan gertatu zen hori novela baina. Eta ez da bakarrik saltiak adibidez guztiak direla. Hau irakurri baino horren, Thomas Benjarten novela bat irakurri nuen, eta Benjartek ere sekulako esaldiak egin ditu. Igual, hori batekoak, punturik gabe, komak eta komak eta komak. Errepikatorra, obsesiboa. Eta Benjartena, gara garitu zela. Eta honetik, eta gero, fin, edera batzuk, adibide bat haren iritzia, idazle den horrekin, asko respetatzen zuten. Horrekin nintzen, idazle den horrekin. Azkenean, con eso de que se escribe. Baina.
badira horako txuskeria batzuk.